1963, Francoren diktadura. Kaleetan protesta eta grebak ugaretzen ari dira, baina estatuak ez du kontrola galdu nahi. Errepresioak forma berriak hartzen ditu eta tribunal berri bat sortzen du disidentzia politikoa zapaltzeko. Milaka epaiketa, tortura salaketak, isunak, erbesteratuak. Euskal Herrian erruz egin zuen lan. Gaur, zientzia puntu-puntuan top, ordena publikorako auzitegia. Bere historialunean murgildu da Imanol Satrustegi historialaria. Zientzia puntu-puntuan, Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Ni Imanol Satrustegi naiz, historialaria eta Nafarroako Unibertsitate Publikoko irakaslea. Batez ere aritzen naiz frankismo ondar urteetako oposizioa, ezker radikala, langile mugimendua ikertzen. Hortaz gain, baita ere, Nafarroako oroimen historikoaren dokumentazio funtseko ikerlaria naiz, eta besteak beste ni arduratzen naiz, frankismoko ondar urteetan gertatu zen errepresio hori aztertzen. Satrustegik orduak eta orduak eman ditu ordena publikorako auzitegiak emandako sententzietan ikertzen. Nafarroan eman zen errepresioaren tamaina eta ezaugarriak argitu nahian. Francoren gobernuak bi helbururekin sortu zuen auzitegi hau. Alde batetik, mehatzaritzan hasitako greba eta protesta handiei aurre egitea. Bestetik, kanpora begira irudi demokratikoagoa eskaintzea. Frankismoa beti izan zen erregimen errepresore bat, hasi eta buka. Estatu kolpea eman zutenetik eta gerra zibila hasi zenetik, errepresioa gogorki erabili zuen. Eta badago irudi bat frankismoarena, esaten duena, diktaduraren bukaerako urteak ez zirela horren gogorrak izan, baina ez da inolaz ere horrela. Frankismoa hasi zen eriotzekin eta bukatu zen errepresioarekin. Franco hiltzearen bezperan, 5 militante antifrankista fusilatu zituzten. Baina, diktadura guztian zehar, errepresioa aldatzen joatzen. Eta kontua da, 60ko hamarkadan frankismoa saiatzen ari zela nazioartean irudi hobea ematen. Eta inguruko herrialdeekin harreman diplomatikoak ezartzen eta ekonomikoak. Eta horretarako saiatu zen bere irudia txuritzen, nolabait esateko. Alde batera utzi zuen errepresio militarra, eta orduan asmatu behar izan zuen bere irudia zuritzeko ordena publikoko tribunal hau. Top izenekoa, espezializatu zen batez ere oposizioaren aurkako errepresioan. Eta izan zen, 63tik 76ra indarrean egon zen epaitegi hori. Kosmetika operazio bat, izan duzen orduan. Bai. Ze, beste irudi bat zen, legeen arabera epaitzen zen, epaitegi zibila ez ziren militarrak, aurreko urteetan bezala, orduan, bere burua zuritzen zuen, baina aldi berean, erregimen errepresore bat zen, nola nahi ere. 13 urte horietan, 22.000 prozedura judizial baino gehiago abiarazi zituen. 50.000 lagun pasa ziren handik, gaur egun oinarrizko eskubide diren delituengatik. Kontua da, gainera asko eta asko ez ziren epaitzera iritsi ere. Askotan gertatzen zen, jendea atxilotu egiten zutela, ziegetan egundoko astindua ematen zioten, eta gero sumarioa irikitzen zen, Eta sumarioan erabakitzen zen, frogarik bat zegoen, persona horiek epaitzeko edo ez. Asko eta asko ez zituzten epaitzen ere. Epaitzen zituztenak guzti horien parte txiki bat baino ez ziren. Baina hori ere zigorraren parte bat zen, Beraz, beldurtzeko modu bat zen, Bai. Frankismoaren errepresioaren helburua zen oposizioa geldiaraztea eta bere aurkako protesta mugimenduak bertan bera uztea. Datuek horrela erakusten dute. Kasuen 3 kondena jaso zuten. Baina ikusten ari gara, eta hau da ikerketaren gako importantetako bat, naiz eta gero eta zigor gogorragoak erabili, momentu batetik aurrera, errepresioa etzen oposizioa geldiarazteko gauza. Hain justu kontrakoa gertatzen zen. Erreprimitzen zuen bakoitzea, jendea gehiago mobilizatzen zen, edo erradikalizatu egiten zen. Eta orduan, gu ikerketa honekin saiatzen ari garena da, nolabait errepresioaren eta oposizioaren arteko dinamika hori aztertu. Frankismo bukaerako errepresioaren inguruan, oraindik ez da ikerketarik egin Nafarroan. Egin dira beste batzuk Nafarroatik kanpo, baina Nafarroan bereziki ez.
Ari gara goero eta gehiago frankismo ondaruntertako gatazka sozialak eta oposizioa, baina errepresioari oraindik ez diogu erreparatu. Eta orduan horregatik egiten ari garen hau berritzailea da. Eta helburua hori da, ez? Uste dugu errepresioaren eta oposizioaren arteko dinamika frankismoaren krisiaren arrazoietako bat izan zela, eta ordena publikoko epaitegitik abiatuta, aztertu nahi dugu hori nola islatzen den. Eta hasi dira ikusten errepresio horren tamaina. 4 euskal probintziak dira zigortuenak, Madril eta Bartzelonaren atzetik. Datuak gordin hartuta, zigortuenak hirigunean dira. Argi eta garbi, Madril eta Bartzelona daude besteen aurretik. Baina orduko biztanleriarekin konparatuz geroz, 4 probintzia zigortuenak Hego Euskal Herriko 4 probintzia dira. Lehenbizi Gipuzkoa, gero Bizkaia, Urrungo Araba eta Nafarroa 4. Eta horrek erakusten litzake bi gauza, agian biak dira. Alde batetik, Hego Euskal Herriko oposizioa mugituena zela, edo, aldi berean, baita ere, erregimenak arreta berezia jartzen ziela Euskal Probintziei. Orduan, datuak argigarriak dira, 4 Euskal Probintzia dira, 4 probintzia zigortuenak. Nafarroaren kasuan, guk identifikatu ditu 160 sententzia, 162 epai horietan Nafarrak daude, edo Nafarroan gertatutako gauzak epaitzen dituzte, eta guztira 270 lagun zigortu zituztela badaki. Oposizio armatuaren delituak, ohartu gara, ez zituztela bideratzen ordena publikoko epaitegira, esate baterako etak edo Eusko Alderdi Jeltzalearen gazteriek egiten zituzten ekintzak, lehergailuekin edo etak Felipe Uarte enpresaria baitu zuenekoa, horiek ez zituzten epaitu ordena publikoko tribunalaren bidez, baizik eta gerra kontseiluen bidez. Baina oposizioko mugimendu eta mobilizazio gainerako guztiak ordena publikoko tribunalaren bidez epaitu zituzten. Eta ze ekintza mota epaitzen du ordena publikorako tribunalak? Izan zitieken denetarik, panfletoak banatzea, edo pintadak egitea, edo manifestazio batean parte hartzea, edo zure iritzia ematea, baita hori ere. Propaganda ilegala osoikoa da ere bai. Daude kasu berezi batzuk, guztira 13 kasu identifikatu ditugu, iritzi hutsa emateagatik jendea epaitu zutena. Hauek gehienak dira 60ko hamarkadaren buelta. Eta dira kasu batzuk, internazionala kantatzeagatik zigortutakoak. Edo ostatu batean Gora Euskadi askatuta oiukatzeagatik zigortutakoak. Edo badira beste batzuk, Frankoren kontrako biraua botatzeagatik, epaitu zituzten. Baina frankismoak horiei batez ere 60ko hamarkadan eman zien arreta. Uste dugu 60ko hamarkadan oraindik oposizio antifrankista antolatu gabea zela, orduan mobilizazio gutxi zegoen eta orduan frankismoak zuen gaitasuna olako gauza txikiei erreparatzeko. Baina 60ko hamarkadaren bigarren erdialdetik aurrea, oposizio antifrankista antolatu zen, mobilizazio zabalak egiteko gaitasuna lortu zuen, konfrontazio zuzenagoa egitea lortu zuen, eta orduan hor alako txikikeriei erreparatzeko denborarik eta astirik ez zaukan, eta orduan hasi ziren beste gauza batzuei erreparatzen, mobilizazioei, propagandari, protestei, ez? Ohartzen ari gara, sententzien bidez, oposizio antifrankistaren garapena ikusteko gai gara. Oposizio horretan langile mugimendua izan zen zigortuena. Kasuen 50%, Nafarroan langile mugimenduari dago. Oposizio antifrankistaren bizkarrezurra, orduan langile mugimendua izan zen. Eta hor barrenean aritzen ziren sektore ezberdin. Mugimendu importanteena Komisiones Obreras zen, etzena sindikatu bat, baizik eta mugimendu unitario eta asambleario oso zabal bat, eta horren barrenean aritzen ziren ezker erradikaleko partiduak, mugimendu kristau apostoliko obreristak, aritzen ziren baita ere militante independente pila bat, eta langile mugimenduari lotutako zigor pila bat dago, sententzia pila bat dago, horietako batzuk dira mobilizazioei lotuta, edo maiatzaren lehenean, Eta abertzaleak? Euskal nazionalismoa, dira guztira 50 kasu, eta 125 inguru da. Eta, hau interesgarriagoa da, ze ikusten da garapen bat. Ohartu gara, 60ko hamarkadan zigortzen dituztela bai Eusko Alderdi Jeltzaleari lotutako jendea, bai partidokoa eta bai gazterietakoa,
eta baita ere, 60ko hamarkadan behintzat, etari lotutako jendea. Eta gero, 68, 69 urtetik aurrera, bakarrik etako jendea. Horrek zerbait esaten digu. Alde batetik, Euskal Abertzaletasunean Nafarroan gertatu zen garapen bat, Euskal Alderdi Jeltzaleak pixu gutxiago izan zuela 60ko hamarkadaren bukaeratik aurrera, eta hor ezker abertzalea edo etari lotutako mundua indartu zela pila bat, babes sozial gehiago zeukala, baino baita ere, agian frankismoak ja arreta gutxiago erreparatu ziola Euskal Alderdi Jeltzaleari eta gehiago etari. Badira ere karlistak auziperatutakoen artean. Karlismoa hasiera batean frankismoaren aldekoa zen, eta gerra zibilean bando frankistan parte hartu zuten, baina urteak pasala frankismotik urruntzen joan zen eta karlismoaren sektore batek ezkerrera egin zuen. Ez da hasi zen borroka antifrankistan parte hartzen, 16 karlista baditugu, ordena publikoko tribunalean epaitutakoak, eta guztira dira 5-6 inguru. Eta ikasle mugimendua ere bai, baditugu 40 ikasle, Nafar zigortutakoak, baina 40 horietatik soilik Nafarroan 12 dira. Beste 28ak Nafarroatik kanpoko unibertsitateetan estudiatzen zuten Nafarrak ziren, ez? Eta horrek esaten digu, Nafarroan posizio antifrankistan ikasle mugimenduak pixu gutxiago zeukala, langile mugimenduak edo beste sektore batzuek baino. Zergatik, hemen zegoen Opus Deiren Nafarroako Unibertsitatea, eta orduan jende konservadorea sartzen zen. Nafarrek kanpora joan behar zuten estudiatzera. 70 hamarkadan errepresioa areagotu egiten da, eta hori sententzientan nabari da. Franco hildakoan auzitegiak gainezka egin du. Ezin du hainbeste jende epaitu. Sententziek goraka egiten dute 70ko hamarkadaren bukaeratik, batez ere 73 urtetatik aurrera oso mobilizazio zabala dira, rebandien garaia da, eta orduan hori nabaritzen da asko sententzien gorakadan, eta ohartu gara 1973tik 76ra ordena publikoko tribunala azten dela sententzia gutxiago ateratzen. Epai gutxiago. Epaitegia bera ataskatu egin zen, gainezka egin zuen. Eta orduan, hainbeste jende atxilotzen zuten mobilizazioet horietan, sumarioak irikitzen zituztela, baino sumario horiek ez ziren ailegatzen epaitegira, zergatik epaitegiak ezin zuelako hainbeste sententzia, hainbeste epai egin hain denbora gutxian. Eta horrek erakusten digu ere, frankismoa bera krisian sartzen ari zen. Mila 1976an, ordena publikoko tribunala bertan behera utzi zuten dekretu baten bidez. Eta biharamunean beste dekretu batean jaio zen Audientzia Nazionala. Eta hori izan zen, epaitegi berri bat, topeko epaile pila bat birziklatu zituen. Topean irikita zeuden sumario pila bat bertan behera geratu ziren. Indultuen bidez eta artxiboen bidez, eta orduan frankismoaren amaierako urteetan atxilotutako jende asko, azkenengo 2 urteetan, azkenean ez zuten epaitu, tribunala bertan behera geratu zirelako, eta gero ja etorri ziren amnistiak eta bar, eta indultuak, eta orduan. Esan daiteke Auzitegi Nazionala oinordekoa dela orduan. Bueno, hori asko esaten da, baina ni zalantza ditut, zen demokraziek eta diktadurek biek erreprimitzen dute. Demokrazien errepresioa eta diktaduren errepresioa ezberdina da. Baina Audientzia Nazionalaren errepresio logika nik uste, zorrotze izateagatik ezberdina dela. Ja badu beste helburu bat, beste ikuspegi batekin. Frankismoak erreprimitzen zuen biztanleriaren gehiengoa. Ez diktadura bat zelako. Baina demokrazia parlamentarioak erreprimitzen du gutxiengo disidentea. Jarraipena badago, bi tribunalen artean eta antzekotasunak, baina nire uste apalean ezberdina. Batzuek diote historia ahaztu behar dela. Beste aldiz memoria dela justiziaren lehen pausoa. Hortan saiatzen da Nafarroako oroimen historikoari buruzko fondo dokumentala. Honeraino gaurko gure atala. Izan untxa? Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz. Laguntzaileak Nafarroko Gobernua eta Zientziarako eta Teknologiarako Espainiako Fundazioa. Zientzia, Berrikuntza eta Unibertsitate Ministerioa.